Donostialdea esiko lehen mailako arretan ohartu gara gero eta jende gehiagok zaintzen dituela bere familiako kideak etxean. Horregatik, uste dugu beharrezkoa dela guk ere zaintza lan horretan laguntzea eta zurekin elkarlanean aritzea. Gure helburua da zaintzaile nagusia zaindu eta hari prestakuntza ematea. Gero etxean eskainiko duen arreta ezin hobea izan dadin. Prestakuntza arloetako bat adinekoen erorikoen prebentzioa da. Prestakuntza hori emateko taldean lan egiten dugu. Pazienteek, zaintzaile nagusiek, erizainek eta medikuek. Lehenengo, erorikoak izateko arriskua duten pertsonak identifikatu behar dira. Erortzearen kausak dira, besteak beste, adinekoa izatea, mugikortasun gutxitua izatea, gihar edo oreka defizitak eragindako ibilketa alterazioa, polimedikazioa, ingurua eta hainbat patologia. Adibidez, diabetesa, hipotentsioa, gernu inkontinentzia, ikusmen eta entzumen arazoak, eta gaixotasun neuropsikiatrikoak. Sukaldean, ordenatuta eta eskura eduki behar dira tresnak eta elikagaiak. Entxufeak ez dira gehiegi zamatu behar. Zorua, lehor eta garbi eduki behar da, eta ez dira produktu irristakorrak erabili behar. Komunean, bainuontziaren ordez dutxa jarri behar da. Euskarriak edo barrak jarri behar dira. Eta eskura izan behar ditugu garbiketako gauzak. Toaia, xaboia, txampua eta abar. Ez labaintzeko alfombra bat jartzea ere garrantzitsua da. Bai dutxaren barruan, bai kanpoan. Komuna gorago altxatzea ere komeni da. Logelan, pasabidea oztopatzen duten altzari eta apaingarriak kendu behar dira. Eta armairuetan erraz hartzeko moduan jarri behar da arropa. Komeni da ohea zorutik 45-50 zentimetrora egotea, eta bere ondoan mesanotxe bat jartzea argiarekin. Egongelan eta gainerako guneetan, aulki eta besaulkiek bizkarraldea eta beso euskarriak izan behar dituzte. Alfombrak kendu egin behar dira eta solte dauden kableak lotu. Argiek onak izan behar dute, gehiegizko distirari gabe. Etengailuek argitxo bat izan behar dute gela eta pasilloetarako sarrerak seinalatzeko, eta gaueko argia ere jarri behar da. Eskailerak badaude, ez labaintzeko bandak, eskubandak eta argi ona jarri behar dira. Etxeko lan batzuk, adibidez arropa lisatzea edo janaria prestatzea, eserlekuan jarrita egin daitezke, erortzeko arriskua saihesteko. Erosketak egiteko orga bat erabili behar da beti. Poltsak erabiltzen direnean, pisu gutxi eraman behar da, eta pisu hori bi eskuetan banatu. Erratz, zoru garbigailu, xurgagailu eta antzeko etxetresna elektrikoek helduleku luzea izan behar dute. Plantxak berriz arina izan behar du. Inoiz ez da aulki edo eserlekuen gainera igo behar. Barradun eskailera bat erabili behar da, edo laguntza eskatu. Etxeko animaliekin ere kontu zibili behar da, mugitzerakoan traba egin dezakete eta. Beharrezkoa da ikusmen eta entzumen ona izatea, etxean naiz kalean segurtasunez ibiltzeko. Horregatik aldizka berrikusi egin behar dira bai entzumena, bai ikusmena. Betaurreko eta audifono egokiak erabili behar dira, eta ordezko pilak beti prest eduki. Gainera, belarriak aldizka aztertu egin behar dira argizari tapoiak sorrez daitezen. Zaintzaileak eta pazienteak jakin behar dute medikamentu bakoitza zertarako den, baita nolako dosia eta noiz hartu behar den ere. Pastilla kaxa bat lagungarria izan daiteke. Bestalde, gogoratu behar dugu sendagai batzuek zorabioa eta logura eman dezaketela eta oreka galarazi. Aipatutako sintomarik izan ez gero, medikuari jakinarazi behar zaio. Medikamentuekin batera, alkohola hartzeak ere eragina izan dezake orekan. Oinen azterketa podologikoa naiz ortopedikoa ere egin behar da. Arreta zibiltzea, oinak zaintzea eta oinetako egokiak erabiltzea lagungarriak dira ibiltzerakoan oreka eta egonkortasuna gordetzeko. Oinetakoek ongi eutsi behar diote oinari, eta barne iraunkorra izan behar dute. Zoruak berriz ez labaingarria eta malgua izan behar du, eta hobe da sokari gabeko oinetakoak ibiltzea.
Takoi altuak, 3 zentimetro eta erdi edo 4 zentimetro baino gehiago dituztenak ez dira erabili behar, ez da oinpuntako estuak ere. Garrantzitsua da oinetako erosoak erabiltzea. Etxean ez ibili oinutsik, ez da galtzerdi hutsetan edo txapin irekiekin ere. Badaude erorikoak prebenitzeko lagungarriak izan daitezkeen ariketak eta jarduerak. Adibidez, indarra eta oreka entrenatzea, suabe ibiltzea edo oinpuntetan ibiltzea. Baita sentadillak egitea edo aldaka sendotzeko hankarekin albo ariketak egitea ere. Ariketa horiek zaintzailearen begiradapean egin behar dira. Zaintzaileak lagunduko die mugitzen ariketak beren kabuz egin ezin dituztenei. Orain aholku praktiko batzuk emango ditugu. Kalea zebrabidetik gurutzatu behar da, eta semaforoak presarik gabe pasatu behar dira, nahikoa denborarekin. Beharrezkoa bada, makuluak bastoia edo eskorga erabili behar dira. Bastoia lesiorik gabeko aldean eraman behar da. Lehenengo, bastoia eta lesionatutako hanka mugitu behar dira, eta ondoren hanka osasuntsua. Heldulekuak aldakaren parean egon behar du, eta gomak baldintza honetan egon behar du irristatu ez dadin. Baratzeko, lorategiko edo brikolajeko lanak egiten badira, babes neurriak hartu behar dira, eskularru, oinetako, arropa eta erreminta egokiak erabiliz. Bestalde, arriskutsuak dira obrak, zuloak, baldosak astunak, putzuak, elurra eta izotza ere. Kontu zibili horiekin, baita aske dabiltzan animaliekin, bizikletekin eta patinekin ere. Esertzeko, aulkiari bizkarra eman eta zangoen atzeko aldeak aulkia ukitzen duela jarri. Kokotxa beheratu, belaunak tolestu eta eskuak beso euskarrietan edo aulkiaren albo banatan jarrita, poliki-poliki jaitsi jarlekuaren bazterreraino. Azkenik, jarri gorputza bizkarraldearen kontra-kontran. Altxatzeko, eraman gorputza aulkiaren bazterrerantz, kokotxa beherantz duzula eta pelbisa inklinatuta. Oinak zoruan tinko eta eskuak beso euskarrietan jarrita, belaunak luzatuz, aulkitik altxatu. Eskailerak igo eta jaisteko, barandari heldu behar zaio, eta hanka harinena edo min gutxien ematen duena jarri behar da lehenengo. Jaisteko berriz, min handiena ematen duen hanka edo okerren dagoena jarri behar da. Ohean sartzeko, ohertzean eseri eta bi eskuak haren gainean jarri burkuari begira, besoen gainean bermatuz. Burua eta gorputzen borra poliki-poliki jaitsi, aldi berean hankak altxatuz, albo batera etzanda geratu arte. Ondoren, jarrera egoki hartu. Altxatzeko, albo batera jarri ohertzean. Ondoren, belaunak tolestu, hankak jaitsi eta aldi berean, gorputza adarra altxatu besoetan bermatuz, eserita geratu arte. Eroriz gero, laguntza eskatu behar zaie inguruan daudenei. Inorrez badago, telealarma erabili edo deitu bat bira. Eroritakoan gorputza giratzen saiatu behar da auspez jarri arte, eta besoen gainean bermatu lauankan jartzeko. Gero, lauoinka, gertuen dagoen elementu egonkorrenera iristen saiatu behar da, adibidez, aulki batera, ohera edo komunera. Ondoren, elementu horren gainean jarri behar dira eskuak, indar gehien duen hanka jaso eta aurreratutako hankaren eta eskuen gainean indarra eginez altxatu. Azkenik, albada eseri egin behar da. Lehenengo aldian lortzen ez bada, berriro saiatu behar da. Hanke kutxe eginez gero, komeni da berriro mugitzen saiatu aurretik posizio horretan atseden hartzea. Erorikoa gertatu ondoren, medikuaren kontsultara joan eta gertatutakoa azaldu behar da. Erortzearen arrazoia argitzen ahalegintzeko berriro gerta ez dadin, baina edozein modutan, eguneroko bizimodura itzultzea ere garrantzitsua da.